bere aurkariek hori guztia ere baloratuko dutela, hori guztia ere ikusiko dutela, eta horregatik hemen asko dago idazteko, asko dago esateko, lehi asko dago egiteko, eta tu lazerra, ikaragarria izan da, eta amaiera, aztea amaiera. Egin beharko egin du, animarkar gazteak. Azken aldian izan dudan esperientziarik bazatiena. Barru-barruraino sartu zait. Beti lokartu aurretik heltzen nion, eta eira bat irentzi nuen. Eskatzen hasita laburregi egin zait. Azkar joan da dena, baina eira bat zipriztin du nau. Haze esperientzia! Zertan ari zara? Irakurtzalea zara? Bideoak grabatzea gustatzen zaizu? Ba, parte hartu BookTuber Boom lehiaketan. Hautatu liburu bat, pentsatu zure iritzia, piztu kamera eta ekin. Minutu terdi inguruko bideo batekin nahikoa da. Eta nahi adina aurkeztu ditzakezu. Bidali, beranduenez azaroaren 29a baino lehen. Ah, eta aztu zait esatea, lehiaketa 14 eta 18 urte bitarteko entzada.